Esango nuke, hemen azaldu jugun hainbat emakume, zeatu jugula, iot jugula Wikipediara, argi eman dilegula hori denai, joan oi hartzunen seguru askoz gehiago egongo dila, oraindikan guk ere ezagutzen ez ditugunak. Orduan, baldin badaki, herriko jendik baldin badaki, ezagutzen badu norbait, horre egoteko modukua dela iruditzen zaiola, guri esatia dakala, eta guri espada, bestek espada irratira deituz, eta hemen dutzako lana jarri eta egingo dugula pozik. Bai, izane guk lanian jarraituko dugu, hilabetero elkartzen gea, hilabeteko 3. asteazkenetan, goizeko 10:00-atikan 12:00 hementxe bertan, landetxe eraikinean, eta herritarrak ere gonbidatzen ditugu, gurekin lanian aritu nahi baldin badute, animatu daitezela, plazer bat izan da, irrasaio honetan parte hartzea urte osoan zehar, eta tarte hau eskaintzea ere guretzat aberasgarria izan da, eta aurrera jarraituko dugu. Bai, nik esan nahi nun, niretzat oso polita izan dela, idatzita zegoen horri hitza jartzea, baina badaudela, izaskunek esan duen bezala, hitza oraindikan eman ez zaion emakume asko oihartzunen. Bizirik eta bizi izan direnak. Eta, berriro ez dut esango noiz eta nola, baina badakizue. Norbait falta dela ikusten baduzu edo zuek egin nahi baldin baduzue gurekin batera lana, 3. asteazkenetan hemen izango gea. Mila esker, plazer bat izan da zuekin partekatzea urte hau, eta eskerrik asko. Zuri itxaso.